Ondo etorri, podcast saioaren atal barrira. Gaur gure artean musikari bat daukagu, Onintze Garzia. Egunon, Onintze? Egunon. Zelan zabiz, ondo? Ondo. Bueno, gitarra eta guzti etorri zara. Pres. Vale, badakit orduen. Gero egin behar dutzudan proposamen bat orduan, badakit segi izango da. Eta onartuko dudala ere. Eta onartuko da, vale, oso, topika, izoragarri, holan elkarrizketa bat azta gustatzen jat. Bueno, kontaiztezu, Onintze, askok akaso ezagutuko zaitu, ogindala urtetxo batzuk, Seiren musika taldean aritu zinalako. Bai. Zu zinean abeslariagaz batera, Jokin da, ezta? Jokin, bai. Jokinegaz batera, zeu zinean apurbet frontman eta fromwomana. Hori da. Esatarren. Bai. Eta akaso askok hortik ezagutuko zaitue? Ba, nik ez baiet, azkenan hori izan zen musika munduan apur bat abia puntu, gure abia puntua, eta, bueno... Oindela zenbait urte, por cierto, abia puntu horretatik? Ba, ez dakit hasi ginen, bueno, ensaiokin eta, 2005an edo horrela. Uste dut lehenengo disko atera zela, 2007an. Okerrez banago, ez dakit, baina ez dakit. Ja, astuta daukat apur bat. Bueno, esan nahi dut datak eta, baina bai. Ba, eske urte batzuk pasau dira, ez da? Pasau dira, bai. Zemat urte ibili zinen? Jakingo esan gezaten? Bai, Seirenen uste dut azkenengo kontzertua taldearekin 2015an eman genuela. Eta, bueno, barriro bueltan gauz. Hori esaten anindoan, zer gertatu zan, esan albada, ez dakit igual hemen sekretu bat, kompromiso baten jartzen nabiltzu, baina zer gertatu zan amaiera horretarako? Esen, azkenean, ez dakit ilusioa pizkat galdu genuen, edo, geunden ja puntu batean, ez genuela gogo handirik, jarraitzeko, ez dakit, indarra behar da, azkenean, egoteko. Indarra eta ekina izan behar da, ez da? Azkenean musika talde bat askoke, oso erakargarri ikusten da musika talde bat, baina, ostras, kriston lana da, ez da? Eta ez bakarrik ensaioak eta gero kontzertuak emote, ez da? Horren atzean dagoen lana... Kudeatzea eta gure kasuan hasieran hasi ginen lagun talde bezala, gero geratu ginen... Gero etxai talde bezala? Gero geratu ginen Jokinetan bakarrik, bakoitzak oso gazte hasi ginen, eta bakoitzak bere lanak, eta ez dakiz zer, eta musika mundutik aldendu ziren batzuk, eta gero ja gu biak ginen, eta gero ez dakit musikariekin egiten genituen kontzertuak, eta apur bat danak kudeatzea, eta luzan momentu bat, ez genuen agurrik esan ere, baina, joan zela purka, utzi genuen hor. Itzaltzen, ez da, nolait esaterran. Ez que, musikari batek gainera, zuek kasua ulertu deutzu danagaitik, zuek egiten zen duena zan, kontratatu gero, ez? Ja, Seirenen azken etapa horretan, musikaria kontratatu. Gero, baina, azkenean, taldea, norberaren adanean taldea, ez? Jokinen eta zure kasuan, zeuek gestionatu behar zen duen dana, ez da? Genuen gure lan taldea, ez? Ofizina eta disketxa eta bar, baina azkenean gure taldearen funtzionamenduaren arteko harremana gure kontu dana, ez? Eta bat deitu bati, besteari, ensaioak, eta ez hori bakarrik, kantuak sortu, eta, Ez que, musikari izate ez, eta bakarrik zure managerrari edo zure bulegoari lana emotea eta listo, ez? Eta kantuak sortzea, baino askoz gehiago da musikari bat, ez da? Ez da gitzelan ikusten duzun, musikarien baldintza, musikarien egoera, apurtxue prekarioa da, hobetzen dabil, okertzen... Nik esango nuke orokorrean badela pizkat prekarioa. Ematen du jende askok, nire esaten didate askotan, ez? Jende askok uste du nik kontzertuaz emateaz bakarrik bizi naizela, laguntza da noski, ez? Baina gero beste lan bat ere badaukat, eta ez dira talde asko horretaz bakarrik bizi aldirenak, ez? Gutxiago Euskal Herrian. Gitxi dira privilegiatuak, ez da? Bai. Gustauko jatzen? Musika kontzertuak emotetik bakarrik bizitzea? Bai, baina gustora. Musikatik bizi zara? Musikatik bizi naiz. Claro, hori esan barra. Zu berez musika irakasle zara. Bai. Non? Gaur egun behintzat? Ez, dara matzat ja urte nahikotxo leku berdinetan, Bai, Bai, Barakaldoko musika eskola baten, Alasipon, eta Bakioko musika eskolan. Eta, gitarra ematen dut, Barakaldon bai
piano, hasieran bateria ematen ibili nintzen, baina, bueno, gitarra da nire... Bateria jotzen dakizu? Bueno, hombre, irakasle bazara jakingo duzu, ez da, nik bezaleko galdera egiten duzan. Jakin, ez, bueno, ume txiki, esan zidaten justo bateria irakaslerik ez zegoenean ia eman ezaken nik, bueno, hasi berri 7 urteko umetxoi eta horrela oinarrizkoa emateko, baina, bueno. Eta 7 urteko gaztetxoak daukazuz, gaur egun? Danetarik egia esan, Barakaldon bai daudela gehiago gazteak, bueno, baina ez, nagusiak ere badauzkat, eta bakion be bai, osea, daude jubilatuak be bai, eta danetariko be bai. Osea, jentea berandu azten dana, baina inoiz ez da berandu musikan azteko, ez da? Azkenean, hori, jende asko kartzen du horrela, ez? Bukatu dute euren lan ibilbidea, eta, bueno, pinturara apuntatzen diren bezala, musika ikastera be bai, eta, bueno, niri oso ondo iruditzen zait, noski. Gitarra jotzeko solfeoa jakitea, lenguaje musikala jakitea beharrezkoa da? Ez dut uste beharrezkoa denik. Baina gomendagarria? Hombre, zenbat eta gehiago jakin, beti, gauza guztietarako beti da hobeto, ez? Baina, ez dakit, ez dut uste funtsesko zer denik. Gertatu jatzu ikasle bati esan behar izatea, tio, déjalo. Osea, eske pakete bat zara. Gertatu jatzu ere? Ez, nik hori, osea, a ber, daude paketeak. Venga, esan egia. Ez, baina, esan nahi dut, nik musika hartzen dut, bueno, pues ez da, osea, jende guztia, bai musikan eta bai beste arlo guztietan, ez? Ez ara beti ona izan behar egiteko, ez? Osea, bueno, batzuk daukate erraztasun gehiago, beste batzuk gutxiago, baina pozik dauden bitartean, ez? Eta gustora egiten den bitartean. Zure entzumenaren kalte igual, baina, bueno, berak segidezala, ez? Beraz zoriontsu bada. Bai, azkenan nik uste dut disfrutatzeko gauza dela musika, eta bueno, igual ez ditu kontzertuak egingo, baina... Eta zuk disfrutatzen dozula biztakoa da honintze, baina ikasi ere egiten dozu? Irakasten akaso? Bai. Nik uste dut ere... A ber, ez dakite instrumentua jotzerako orduan ikasten duzu. Baina batzutan bai, batzutan eskatzen dizu. Nire klaseak emateko modua batzutan da saiatzea, beraiek ikastea gustoko dutena, ez? Orduan, esaten dit, proposatu zuek kantak, eta, bueno, batzutan badaude kanta batzuk igual estilela nire estilokoak, eta gauza berriak ere ikasi behar ditu dala beraiei erakusteko. Claro, zuk aurretik, kantu ere ez badozu ezagutzen, joitzen ez badakizu, lehenago etxean ikasi beharko duzu. Bueno, ikasi edo begiratu behintzat, eta bai, baina erakusteko, noski bai. Eta batzutan, bueno, suertatzen dira olako gauza interesgarriak. Vale, adibidez. Zer da zuretzako... Ze musika ez du entzuten Onintze Garzia musikariak? Edo, ze musika ez du entzuten eta ze musika eskatu diote ikaslek? Orokorrean, ez da zeu konkretuki, baina esan nahi dut... Reggaetoia? Home, reggaetoia entzun ez duten, entzuten dut, ipintzen dutena, igual irratian edo jarrita badaukat, edo nik nire etxean ez dut jartzen, baina... Karo, baina gitarragaz reggaetoia jotzare, bueno, zerretik ez. Bai, azkenan... Eta gainera izaten dira, normalean 4 akorde, eta denbora guztian berdinak, eta... Bai, reggaetoiari errespetu osoa, bere letra batzuei ez, baina reggaetoiari bera ez, gure errespetu osoa hemendik, Baina ez da reggaetoia justo musikalki oso komplejoa. Ez, hori da. Eta orduan, batzutan ere ondo datu ikasleentzako, ikasle txikiak, 4 akorde, eta kanta guztia. Eta gertatzen jatzu, akaso zuk, imaginatzen dut kantu batzuk irakasten deutzu azuzala ikaslei. Bai. Igual euskal repertorioan, edo ez dakit nongo repertorioan, oinarrizkoak dirala, tradizionalak diralako, edo jakin beharrekoak, edo zein euskaldunek, edo zein herritarrek jakin beharrekoak diralako, ez dakit. Bai. Baina gertatzen jatzu jenteak igual oinarrizko kantuak eta suposatzen dena jakin beharko leukesenak ez jakitea? Ez jakitea, ez ezagutzea, hombre, gertatzen da asko umeekin. Umeekin, gertatzen dira gauza, ez dakit, flipanteak edo, ez dakit, niretzako mitikoak diren talde batzuk edo uste dudana, karo, eski ja bagoaz aurrera adinean, eta uste dugu, ez dakit, jende guztiak ezagutzen dituela talde horiek, igual gure gaztetasunean entzundakoak edo dana delakoa. Eta, karo, normala da, 8 urteko ume batek, ez du zertan ezagutu behar orain dela 15 urteko talde bat, ez? Bueno, transmisio musikala badago behintzat, eta batzutan oinarrizko kantu batzu eta batzuek egon barko litzak, ez da? Transmisio bat gurasoen partetik, ez dakit hori badagoan. A ber, egia da nire, bai Bakion eta bai Barakaldoko musika eskola horretan, konkretuki,
giroa oso euskalduna da. Orduan umek eta ikastolan danak danak ikasten dute euskaraz, eta, bueno, ikastolaetan ere egiten da lan hori apur bat, ez? Baina bai, gero, askotan gertatzen da, ezagutzen dituztela kantu mitikoak, adibidez, gaur egun guazen ikusten dutelako, eta guazenen agertzen dira bai... Claro, bai bertxinoak egiten da, bez, azken finean. Baina, bueno, azkenan, batean gertatzen zait, aste batean, leku desberdinetan, kantu berdina eskatzen dira, eta beste hau, segaitik. Eta segaitik hori, karo, lehenguan zaten dut, bale, hori nahi duzu, bale. Eta noa beste, adibidez, Barakaldon eskatzen diate, noa Bakiora, eta eskatzen diate abesti berdina, eta segatik eskatzen dira, eske guazenen irten da, eta bueno, pues... Bueno, behintzat guazenek eragin hori badauko, bai. Gure kantuen transmisioan, bagaitza erdi, ez? Bai, hori da. Zuri gertatu jatzu, argi dago eta komentatu dugu, ezta? Gozatu eta ikasi egiten duzula irakasten eta musika jotzen, baina gertatu jatzu musikagaz edo kontzertu baten aurretik justo kontrakoa? Ez dakit, paniko estenikoa sortzea, zurian geratzea, ez dakit, erratu izana eta asko sufritu izan, ez dakit? Hombre, a ber, horrela paniko esteniko eta zurian geratzea horrelain... hain zuzen ez? Baina bai egia dan, batez ere nire bakarkako proiektuan, ez dakit, zeirenen esan dezakegu konpartitua zela, ez dakit, responsabilidade hori, ez? Bai. Eta nire bakarkako proiektuan, neun naiz. Eta ni ez naz oso protagonismo zalea, esan dezakegu, gustatzen zait egiten dut, eta gustatzen zait kantuak egitea, gustatzen zait abestea, baina kostatzen zait batzutan ere, hori jende aurrean, ez dakit, edo nire buruari jartzen diot presio gehiegi, eta bueno, bai izaten dela apur bat horrela gogorra zentzu horretan, baina gero disfrutatzen dut pilo bat. Lehenengo abestietan... Baina musikari izateko beharrezkoa da. Bai. Kantu horrek sortzen duzuzan kantu horrek gero jendartean defendatzea, ez da? Bai, eta gustora egiten dute, baina gehiago da, ez dakit, nik nire buruari jartzen diodan presioa, edo ez dakit, beti nahi dugu egin dana perfecto, eta perfecto ezin da egin dana, ez? Eta, bueno. Et horrek akaso estutzen zaitu gehiago, zuk zure buruari jartzen dutzasun presio horrek, edo sentitzen duzu presioa beste batzuen kritiken aldetik? Ez, gehiago da nik nire buruari jartzen dio dana. Egia esan ez dut euki horrelako heiterrik eta kritika handirik ere, ez? Normalean beti jendearen erantzuna, bueno, ona edo ez diate ezer esaten. Esan nahi dut zaionari gustatzen, ez dit ezer esaten, eta listo, ez daukate... Zentzu horretan ez dut arazo handirik euki. Baina, bueno, da norberak gure buruari jartzen diogun muga, presioa, eta dena bikain egiteko zera hori, eta beti jakin behar da, ez holtzan, ez da holtzatik kanpo ere, beti dena bikain, saiatu behar garela, gauzak bikain egiten, duda da, bestela mediokre batzuk bilakatuko gara, baina batzutan bikaintasuna ezinezkoa dala, ez da? Hori onartzea oinarrizkoa kaso. Bai, hori da. Egia da gero eta... nik hori ere landu dudala, ez? Mentalki? Bai, mentalki, bai. Eta, bueno, eta garrantzitsua da, ez? Psikologoaren gana joatea, eta zure beldurrak eta partekatzea, eta lantzea, eta... Noiz hitz egingo dugu naturalidadez, psikologo baten gana joateaz, edo buruaren osasuna zaintzen ari garela esatea? Nik uste dut gero eta gehiago ari garela horretaz hitz egiten, baina oraindik falta dela, ez? Eta egia esan, gero azten zera jendearekin hitz egiten aurrez aurre, eta pilo bat jende doa psikologaren gana, eta gainera iruditzen zait gauza bat super ona, eta denok egin beharko genukeena, ez txarto zaudelako, baizik eta... Fisiora edo masajista baten gana zoazen moduan, zerraitik psikologoaren gana joa, eta ez da. Akaso, biharko egunean inoiz baino gehiago beharko du Onintze Garziak psikologo bat fama ikaragarria lortu duelako adibidez bere bakarkako ibilbidearekin? Ez dut uste. Horrekin amesten duzu? Bueno, ez dakit, baina nik hankak lurrean dauzkadala uste dut, eta gustatuko litzaidaken noski nire abestietaz eta bakarrik bizitzea, baina
bueno, klaseak ematen oso gustora nabil, bai, baina esan nahi dut musikari guztion ametsa da gure kantuak jende guztiak abestea eta bueno, bai, baina ez dut uste horretrako beharko dudanik. Bueno, ez dakit, baina nik uste dut badauzkala landuta gauzak aurretik eta base hona daukaz, ezta? Bai, ez dut baiet. Zure kantuez ari gara, zure bakarkako ibilbideaz ari gara, orain disko berria prestatzen ari zara, edo? Ba, ez dakit diskoa edo, baina bai, abesti berriak prestatzen nabil, ez dakit noiz kaleratuko ditudan, baina bai. Bueno, lehenengo gauza patxadaz egin, eta kantuak eta ondo onduta dauzkazuzenean, orduen igual kaleratuko duzu, ezta? Kantuen inguruan hitz egiten ari gara, eskatuko dutzago nintzari, bai, kantutxo bat edo bintzate pisatxo bat kantatuko duzkuzu? Bai. Zer kantatu behar duzkuzu? Ba, nire azkenengo epean dagoen kantu bat, Jo falle primero, deitzen dena. Ara? Eta, bueno, entzun daigun ba? No sé qué fue de mi cordura, la encontré otra vez abrazada a la basura. Mezclé 2 gotas de locura, 4 copas y voy sin cobertura. Tú llamas cada madrugada, yo no respondo que rayada. Si crees que ya no queda nada entre tú y yo, di que sí, si en esta historia yo fallé primero y nos perdimos como el sol de enero. No calculamos la distancia exacta para percibir el miedo. Volamos alto sin pisar el suelo, y cómo arder si no nos queda fuego. Jugué a ganar y aunque lo niego, quiero y sin quererlo siento que te pierdo. Te quiero y sin quererlo siento que te pierdo. Te quiero y sin quererlo siento que te pierdo. Sin pensarlo me dejo llevar, esta noche no puedo fallar al tercer intento. Siento que algo malo va a pasar, mi cabeza a punto de explotar en cualquier momento. Ya sé que estoy mejor callada, no reconozco esa mirada. Si crees que ya no queda nada entre tú y yo, di que sí, si en esta historia yo fallé primero. Nos perdimos como el sol de enero. No calculamos la distancia exacta para percibir el miedo. Volamos alto sin pisar el suelo, y cómo arder si no nos queda fuego. Jugué a ganar y aunque lo niego, te quiero y sin quererlo siento que te pierdo. Quiero y sin quererlo siento que te pierdo. Quiero y sin quererlo siento que te pierdo. Ai, ona! Ona, onintze. Ez dut askorik galdetuko kantoren inguruan, akaso konpromiso batek jarri bar zaitu dalako. Baina beti kantatzen deutzazue musikariek, zeure kasuan noski ari gara, beraz, kantatzen deutzazu beti norbaiti, personaren bati edo egoera bati? Nik normalean bai, ez dakit pertsona edo esan duzuna edo egoera bati, ez? Saiatzen naiz beti kantuak lehengo pertsonan idazten, gustatzen zait. Hemen biztakoa da kantu honetan, Jo falle primero, kantatzen dazu. Por qué fallaste primero? Bueno, hitz egiten du apur bat, gaudenean erlazio batean, izan daiteke lagunen erlazio batean, edo maitasun bikote erlazio batean, batzutan, izaten gara, botatzen ditugu baloiak kanpora, ez? Eta beti uste dugu errua beti dela bestearena. Eta, bueno, beste hau hitz egiten du horretaz, ez? Nola batzutan gu garen, bueno, ez dugunak erlazio hori zaindu, eta bueno, azkenan geratzen gara
zaindu ez dugun hori barik, ez? Esperientzietan, oinarritu zara? Justo kantu honetan ez, baina bai, beti hartzen duzu zeo zer, oza, ez oraingo momentukoa, baina beti saiatzen naiz, naiz eta nire historiak izan, edo asmatutako historiak izan, beti sentitzen nireak izango balira bezala. Orduan, beti hartu behar duzu referentzia bat bizitako zeo zerrekin, pentsatzen ditu izateko abesten duzuna, ez? Bueno, edo hori da nire egiteko modua. Eta kantuek balio deutzue akaso zure barneak beha askatzeko? Bai, askotan bai. Badira, musikak badu, igual, hitzez esan ezin duzuna, edo ez tozuna esan nahi, esateko modua. Bai, noski baiet, bai. Bueno, sain egongo gara, ia honintze gartiak noiz kaleratzen dagoan bere bilduma barria, edo bere kantu barriak noiz publikatzen duzuzan, bakarka, baina beti begi bat Seirenen buelta horretan jarrita daukagula. Beraz, bakarka edo Seiren egaz, hortxe adi ibiliko gara, eta honintze, eskerrik asko gaur, zeu eta gitarrak badauka izanik? Batzuta musikari jartzen dut izena gitarrari, ez da? Bueno, eskerrik asko gitarrak azotorta. Gonbidapenagaitik, eta oso gustora. Urrengo arte, eskerrik asko. Urrengo arte. Entzun berri duzun podcasta Gaztedi Durangaldea planaren barruan kokatzen da. Bizkaiko Foru Aldundiak, Amorebieta Etxanoko udalak, Durangaldeko mankomunitateak eta Ermo eta Maiabiako udalek sustatuta. Anboto komunikabidearen laguntzarekin.